2022an aurkeztu genuen jendaurrean 650 usurbil bizi proiektua. Usurbilek dituen identitatean, baloreetan, ondarean, izan ondare materiala edo immateriala, eta proiektu eraldatzaileetan oinarritutako eskaintza bat proposatzen digu 650 usurbil bizi proiektuak, eta injustu eskaintza hori egin nahi diogu Usurbildik Euskal Herriari edota Euskal Herritik kanpoko edonori. Azken batean turismo identitario, eraldatzaile eta aktibo bat sustatu nahi dugu egungo turismo estandarretatik at. Lehen urtean nagusiki Usurbilek euskal kulturarekin eta artearekin izan duen eta gaur egun ere duen harremana eta lotura erakutsi nahi izan genuen Usurbil Museo irikia bisitaren bidez, eta baita Zumetaren frontoi atzeko muralaren 50. urteurrenaren karietara antolatutako egitarau mardul horren bidez. Egitarau mardula izan zen oso, era guztietako ekimenak antolatu zirelako, eta antolatutako ekimen eta testuinguru hortan antolatutako bisitetara ere jende kopuru handia etorri zen. 50. urteurrena amaituta, ikuste genuen beharra ere proiektu honetako eskaintza berritzeko, eta eskaintza berritual izan dugu nagusiki herriko eragile eta talde ezberdinekin egin ditugun hitzarmenei esker, edota abiatu ditugun elkarlan dinamikei esker. Eta esan genuen bezala elkarlan horrek ahalbidetu du, egin du posible 650 usurbil bizi proiektua zabaltzea eta aurrera eramatea. Eta horren baitan beste hainbat bisita edo eskaintza egiteko aukeretan gaude, ez? Esate baterako, 650 usurbil bizik identifikatua dituen usurbil ezberdin horiek erakusteko, bisita gidatuak martxan jarri ditugu, honako hauek esate baterako. Hor badago atal bat ondarearen usurbil izenekoa, guk askotan esaten dugu Usurbilgo herriak duen ondarea askotarikoa dela eta oso aberatsa dela, historia, kultura, industria edo natura azken batean iraganak utzi dizkigun altxorrak ugariak direla, eta herritarrek zein bisitariek eskaintza zabalaz goza dezakete, gozatuz ikasteko eta ikasiz gozatzeko, eta hori guztia nolabait erakutsi nahi du ondare historikoaren Usurbil izeneko atalak. Guretzat herriko ondarea zaintzea, berreskuratzea eta balorean jartzea bada gure xede nagusietako bat, eta xede hori ere barne biltzen du edo jaso du 650 usurbil bizi proiektuak. Gure ustez ezinbestekoa da herrian zer dugun ezagutzea, gure historian arakatzea, herri honek arlo ugaritan egin duen ibilbidea ezagutzea, eta gaur garen honetara nola iritsi garen jakitea. Azken batean, zer garen jakitea oso importantea bai da, nora joan nahi dugun jakin ahal izateko. Eta zentzu hortan, nabarmentzekoa bada, handatza bera, handatza ondare mendi bat dugula esaten dugu, izan ere, handatza mendian denetariko ondareak topa ditzazkegulako, ez? Bai, ondare megalitikoak, edota errotarriak eta mugarriak, harrobiak, zetaolak, edota berriki berreskuratu ditugun 36ko gerrako lubakiak. Dagoeneko ere hainbat ibilbide osatu dira, norberak bere kabuz egin ditzakeenak ondo seinalizatuak eta QR-en bidez informazioa eskaintzen duten ibilbideak hain justu. Eta ondareaz ari garelarik, ezin aipatu gabe utzi ere Salvatore Deuna elizak gordetzen duen ondarea, eta ondare hori ere erakusgai jartzeko helburuz eta herritarren gozamenerako jartzeko helburuz, Usurbilgo parrokiarekin hitzarmen bat sinatu genuen, eta esan bezala hitzarmen horrek ahalbidetu digu erakusgai jartzea elizak gordetzen dituen altxor horiek edo ondare ikusgarri horiek, eta horren bueltan bisita berezitu bat ere prestatu da eta dagoeneko
Beste atal importante bada memoria historikoaren Usurbil. Azken urteetan lan ikaragarria egin da Usurbilen 36ko gerrak Usurbil eta usurbilarrak nola kolpatu zituen ikertu eta ezagutzera emateko, nagusiki udala eta Usurbil 1956 oroimen elkartearekin egindako hitzarmen eta lankidetzari esker. Proiektu horretan lan lerro ezberdinak izan ditugu eta horietako 2 izan da batetik handatzako lubakiak berreskuratzea. Horren emaitzak apirilaren 21 antolatutako bisita berezi hartan ezagutzeko aukera izan genuena. Eta beste alde batetik ere, herriguneko memoria ibilbidea ere osatu da, justu ere, esandako 36ko gerrak, zer nolako ondorioak, zer nolako eraginak izan zituen, ezagutzeko aukera eskaintzen digun ibilbidea hain justu ere. Eta, dagoenereko ere, hainbat bisita osatu ditugu. Hirugarren atala zaintzaren Usurbil da. Kasu honetan ere, esan urteak daramatzagula Usurbilen, pertsonak ardatz dituen zaintza eredu bat osatzen, eta hainbat proiektu aitzindari eta eraldatzaileari gara gorpuzten Usurbil herri zaintzaileagoa izan dadin. Eta lanketa horrek ere, bertako zein kanpokoen arreta bereganatu du. Eta zentzu horretan, zaintzaren bueltan egiten ari garen guztia, eduki guzti horiek bildu, arilkatu eta bisita bat gorpuztu dugu. Eta momentu honetan, bisita horren bidez ere, bai zaintza arreta eredu berria, edo egurtzei, edo txirikorda bezalako proiektuak ezagutzeko aukera ematen dugu. Eta esan, era denetariko bisitaria jasotzen ari gehala, bai Euskal Herrikoak zein ere Euskal Herritik kanpoko bisitariak ere gero Gainesek aipatuko duen bezala. Laugarren atala edo Zero Zabor Usurbil da. Usurbil herri aitzindaria izan da arlo askotan eta esaterako zaintzaren eremuan ez ezik, hondakinen kudeaketan ere egin duen lanagatik eta abiatutako proiektu eraldatzaileengatik ere ezaguna da Usurbil. Gaur egun 187ko gaikako bilketa dugu, eta Zero Zabor ziurtagiria duen Europako herrietako bat gara, 4 izarrekin gainera, eta asko dira, gure herrira bertaratzen direnak, zer eta nola ari garen ezagutzeko asmoz, eta horregatik ere interesgarria iruditu zitzaigun 650 Usurbil proiektuaren barruan ere eskaintza hori egitea. Eta azkenik, aipatuko nuke berriki landu den, osatu den txalapartaren eguna, lehen aldiz, Jesus Xartze kulturtaldearekin, Noaguarekin eta udalarekin elkarlanean osatutako eguna izan zen, eta txalapartaren munduan murgiltzeko aukera ematen digun egun hori, 650 Usurbilbizi proiektuaren barruan kokatu da, eta gu zentzu horretan ere oso balorazio positiboa egiten dugu. Horregatik 2 urteko bidea egin da iruditzen zitzaigun, importantea dela ere geldialditxo bat egin, baloratu egin dena, balantze bat egin, eta jendari eta herritarrei ere ezagutzera ematea, proiektu honek orain arte egin duen ibilbidea zein izan da, zer nolako harrera izan duen, zenbat bisita antolatu ditugun, zenbat bisitari jaso ditugun, ematen digulako ere proiektuaren osasun egoera zein dan ere adierazten dutelako datu horiek, eta datu horiek dira guretzako justu akuilu, proiektu honetan sakontzen jarraitzeko eta proiektu hau zabaltzen jarraitzeko. Bisita arruntez gain konturatu ginean, elementu bereziren bat edo egitzen badin bazan bisita agidatuari, bisitari gehiago gerturatzen zirela gure gana. Eta gainera, datuek nahiko argi utzi digute hau. 2024an 50 bisita agidatu egin dira, eta horien bidez 705 lagunek ezagutu dute Usurbil. Individualki 379 lagun izan dira, 35 bisitetan, eta taldean, hau da, aldez aurretik erreserba egin duten taldeek
taldeak izan dira 226 lagun guztira, 15 bisitetan. Eta, eskaini eta egin ez diren bisita gidatuak ere egon dira, baina guztira hauek 5 izan dira bakar. Hala ere, 2023ko datuekin alderatzen baldin baditugu datu hauek, bisita kopuru gehiago eskaini ziren, baina bisitari gutxiago etorri ziren 2023an. 279 lagun eta 249 bisita gidatu izan ziren guztira. Eta aurtengo bisitaren jatorriari erreparatuta, Gipuzkoatik etorri dira gehienak, 183, ondoren Alemaniatik etorri dira 107,5, Bizkaitik 107, Nafarroatik 102 eta Kantabriatik Espainiatik 0,5. Gero ere, aipatu dituzu berrikuntzak egon direla bisita gidatuetan, museo irekiaren kasuan adibidez, bisita gidatu egin ondoren, Zumeta arte estudiora joan gara batzuetan, beste 3 txigidaleku ezagutzeko aukera izan genuen, eta Zumetaren usurbil erakusketaren ondoren ere, museo irekia egin ondoren, Zumetaren usurbil erakusketara ere gerturatu ginen. Eta bisita berrien edo harira, zuk esaldu duzu, dagoeneko agurtzanez, Salvatore Elizaren ondarea eta organo erakustaldiaz gozatu dute bisitariek. Gainera, gerraren memoriaren ibilbidea ere osatuta eskaini da, eta Usurbilgo sagardoaren kultura azaltzen duen bisita gidatu ere antolatu dugu. Ezin ditugu ahaztu zaintzaren usurbil eta zero zagor usurbil bisita gidatuak. Eta egia da, bisita gidatuek herriko eta herritik kanpoko eragileekin elkarlanean sortu direla bisitak. Eta hor baditugu herriko kasuan Zumeta arte estudioa, kanpokoa izan daiteke ere txigidaleku, Usurbil 1926 oroimen historikoko elkartea, Sagardoaren Unibertsitatea, Matia Fundazioa eta Txirikordako bizilagunak noski, eta Salvatore Porrokiako kideak eta Juan Luis Atxega organo jolea. Egia da ere, txalapartaren egunaren harira, Jesus Artze kultur elkartearekin eta Orekate Ixarekin ere, elkarlanean aritu ginela. Eta, Segunda Berrogeita Hamar Usurbil biziren proiektuaren hastapenak, Jose Luis Zumetaren Usurbilgo muralaren 50. urteurrenarekin hasi ziren, eta Zumeta estudioarekin elkarlana estua izan da urte hauetan, 2 urte izan dira dagoeneko, eta elkarlan honekin jarraitzeko ere oinarriak adostu dira. Aurten erakusketa antolatu zen, Zumetaren Usurbil, eta urteurrenarekin lotutako ekintzen amaiera gisa, Usurbilgo udalak hemen daukagun Usurbilgo lehia erosi zuen. Eta ezin dugu ahaztu ere, 2024an, 650 Usurbil bizi aplikazioa. Neluiar eta Baturerekin batera sortutako aplikazioa da, eta Android eta iOS mugikorrentzat balio duen aplikazioa da. Eta aplikazioaren bidez, herriko hainbat interespuntu ezagutu ditzazkezu, eta museo irekia bisita gidatu ere zure kabuz egin dezakezu. Aplikazio honetan gainera, antolatzen ditugun bisita gidatuetan izena emateko aukera dago, baita ere gure webgunean, 650usurbilbizi.eu zen, eta momentotatik aurrera gainera, martxora arteko bisita gidatuetan izena emateko aukera dagoeneko. Aipagarria da ere 650 Usurbilbizi otarra, kulturgunea, udala, Urrullago eta 650 Usurbilbiziren artean antolatzen den ekimena. 650 Usurbilbizi otarrak 2 helburu nagusi ditu. Bata, herriko ekoizle eta kultur sortzaileen lanak ezagutaraztea, eta bigarrena, herriko denetan erosketak bultzatzea. Azaroaren hasieran egin genuen aurtengo otarren parte hartzeko deialdia, eta erantzun oso ona izan du aurten ere. 31 izan dira parte hartzea animatu dianak, sortzaile eta ekoizleen
lanak. Eta Hurbilagoko 16 dendak hartuko dute parte zozketan. Hurbilagoko saltokian egiten den 10 euroko erosketa bakoitzagatik, zozketako txartel bana eskuratuko dugu. Eta horrekin, 28an egingo da zozketa, eta 29an egingo da eguardian saskien banaketa. Hortarako, Udare ikastolako DB-txoko laugarren urtekoek lagunduko digute. Eta datorren urtean zer? 650 usurbilbizi proiektua zabaltzen eta garatzen jarraitzen dugu, eta datorren urtean ere eskaintza zabaldu nahi dugu. Gure lehentasunetako bat, errioaren usurbil atala lantzea da. Batetik, aginan, pantalan bat eraiki nahi da, hortarako 150.000 euroko inbertsioa egitea pentsatzen dena. Pantalan hau zertarako, herriorako sarrera publikoa ahalbidetzeko helburuarekin. Honek ahalbidetuko du baita ere herriari begirako eskaintza osatzea, aisialdia, natura eta herriari lotutako kultura ondorearen transmisioa uztartzea. Hortarako Albeola eta Albaola eta Begibistan enpresakin harremanetan daude eta auzo elkarteekin batera osatu nahi dugu eskaintze hori, elkarlanetik. Bestetik, Sagardoaren usurbil atalean ere eskaintza zehatz bat osatzeko aukeraetan izango gea. Sagardo mailarekin biltzen garen eragileen artean, ari gara plangintza bat atontzen, Sagarra eta Sagardoaren kultura zabaltzeko. Eta horren barruan, eskaintza oso bat ari gara diseinatzen. Irailean, rogaldi bat egin gendun, herriko baserri batetara bertaratu, eta bertan Sagardoa nola egiten den ikusi eta ezagutzera. Eta bide horretatik ere jarraitzeko asmoa dugu, aurtengoan, hurrengo urteari begira, 25. Azken batean, bai Herrioa eta bai Sagardoa gure herriko nortasun ikurdia, eta horiek balorian jarri ez ezik, horiek bizitzeko aukera eman nahi dugu. Turismo eskaintza berritzeko bokazioarekin, Otxenea udal ekipamenduan dauden beste 3 artelan gehituko dira, Usurbil museoirekira bisitara. Jose Luis Zemuetaren Usurbileko Leiolan margolana, hemen bertan ikusi aldeuna, Juan Gortiren txalaparta eskultura eta Alejandro Tapiaren txokalde gauez margolana.